Gure helburua, gizarte zerbitzuak ziurtatu eta garatzea da. Administrazioen bete beharra baita. Euskal gizarte zerbitzu sistema publikoa eta batua sortuko dugu Euskal Autonomia Erkidego osoarentzat. Baterako ordainketa edo berrordainketa murriztea, menpekotasun arazoetarako laguntzak doako eginez. Pertsonak zaintzen lan egiten dutenek, soldata duina jaso ditzaten ziurtatzea. Hiritartasun oinarrizko errentari buruzko proposamen bat egite aldera, gizarte eztabaida eta eztabaida politikoa abian jartzea.